Pantera Larroxa zaizeala komentatu du Lajaiok, hainbat aldiz aipatzen dula, ez dakigu Aitziber Garmendian postrerik edo litxarkeririk edo goxorik gustokona den, baina bai Lajaiok beti esaten dula, ez da, edo, bueno, berak aluari alako erreferentzi gisa edo hori erabiltzen du Pantera Larroxa. Jakintza zuen, ez baldin badakizue. Lajaio eta elzigo. Hemen gaude pilok. Gu gara, Aitziber, gu gara genuinoak, Lajaio eta elzigo. Genuinoak ez dakit, baino alterregoa edo ez, kontrakoa guztiz kontrakoa, bai, bueno, ez dakitzu noiz batxe zure gaztaroan poligoneroa izan zean. Ez. Ni justo oitakoa ez. Oiek eno identifikatuena. Imaginatzet, autoko ez, musika autoan topera jarri eta... Ez. Ni txosneroan nintzen, ni txosnetan nintzen. Txosnak izten genituen hori bai. Eta gero etxera txintxo, eta lengon esan dena egunkariakin, eta ogiakin albazan etxera. Eta batxuizopain. Gainera, euban, jaionean, egunkaria tabernan saltzen zen, eta goizetan, gu etxe izten ginen ordutan, taberna itxita, eta egunkariak izten zituzten ate aurren. Orduan, pakia, berdu. Behin, ni etxea joten nintzen, egunkariakin bezazpin, ordaindu gabe noski, eta gero, eguerdin, jaikitzen zinenen, hartu, eta joan behar zan, eta arnat esan den, lehen egunkari hartu dut, eta ordaindu. Zan, ez da izortan irikiko zuten, zazpide eta sortzietan irikitzen zuten taberna, eta egunkarik, lehenago, ez da ikoizaldeko zeordutan, bostetan, olakon bat izisten ziren, uste zituzten sarreran, eta, gu horrekin etxea goten ginen, txintxo. Orduan, hortik ja kalkulu bat atatzen zuen, zeordutan itxi ginen etxera. Gutxu, idea bat egiteko, zeordutan, egunkari ekarri bado, egunkariena etortzen ez da zeordutan, idea bat egiten zen. Sistema ona.